Kaixo, ni Adi Kortez naiz, eta orain egiten ari garen lana edo proiektua Gerra Zibilari buruzkoa da. Lan honetan, Gerra Zibila bizi duen pertsona bateri elkarrizketa bat egitea da, eta nik nire amonari egin diot. Ni naiz Edurne Legardereño Larrañaga, Azkoitiarra. Eta zenbat urte dituzu? 86. Eta anaia arreba? 10. Aiteta ama, 12. Eta tio barrenduna 13. Ba al dakizu zerbait Gerra Zibilari buruz? Zure familiakoren batek bizi izan al du? Zein bandoren alde egin zuen zure familiak? Estábamos en casa y nos vinieron un guardia y nos dijeron que teníamos que salir todos fuera y nos metieron en una camioneta la madre, los 10 hijos y el tío mudo. ¿Alguien de tu familia ha participado en la guerra? Bai, nire anaiak. Zein bandoren alde egin zuen zure familiak? Gorrian aldeko ginen gu, gorrian alde. Ezagutzen alduzu bi bandoen artean laguntza emandako kasurik? Bai, etorri ziren guardi batzuak eta gure etxea, eta zen ziguten adein berrandula, eta kamioneta bat ezartu, eta eman ginen zen, ama oso bat da 10 ume. Zer edukitzen zenuten jateko gera garaian? Eta jateko hori nola lortzen zenuten? Gure aitak, eitxezun apargatak, saldu. Eta apargatatekin batzezun dilua, ematen zituten janarian truke. Eta berak zer erosten zuen, adibidez? Garbantzua, irina, eta lukiteko, eta arroza. Familiakoren bat edo ezagunen bat hil al zen gerran edo gerra ondoren? Ez da nire inorre. Bombardaketei beldurrel zineten. Zer egiten zenuten hori dela eta? Hori bildur ondila gendun, bombardegu sentitze zenin, zinena bat jotze zuten. Eta orduan korrika jote ginen, biretxur bat inziar, trenbidea, da tunelian sartu, eta antxe, trenien bastarrian, egote ginen, baina asko, asko. Gero eritua pasetze ziren, ainez. Osea, errukarri jazan duai usteko. Eta denbora ez bazizun ematen area iristeko? Justu. Beste batutan, ikuste ziren txabolak, lastot josita. Lastot artian zartze genu zen umiak. Ba al zegoen desberdintasunik emakume eta gizonen artean gerra garaian eta ondoren? Nik 3 urte azkan, eta nik ez nuen orduan ikusten, ez nintzen fijatzen da. Guk ikasgelan, Las 11 reglas de una esposa existitzen zela ikusi dugu. Ba al duzu liburuaren berri? Ez. Euskaraz hitz egiteko askatasunik ba al zegoen? Edo zigorrak egon ohi ziren? Bai, ez zuten lartzen euskaraz hitz egiten.
behin pasazan, nire aneia zeon karian. Eta otzen zion julen, etxea torriai, da, antzeon militar bat, eta bandu gozun, euskerai, izketako, euskarazko izenik ez deitzeko bestela izango zela. Probituta zela. Eskolan abesti frankistak ikastea eta bestea derrigorrezkoa zen. Bai, zarreran kantatu behar duen Viva España. Bandera eta barkoera, eta gero arratzaldean ua bueltatzakun berrize Viva España. Eta eskua gora jasota. Abesten ez zutenek ondorioak edukitzen zituzten. Bai, kantatuen bihar, bildurra landuna. Bestela, oitxa bialdu, o... Zer sentimendu ekartzen dizkizu kanta horiek orain? Ez errez. Zure ustez, gaur egungo hezkuntzak gerak saihesten lagunduko du? Ba, nik uste dut baietz. Hainbeste urtean, gerai gabe gaude, eta zehoz balioko dula. Gaur egun, gera maitzerakoan nola lortu zenituen lana, etxea edo beste ondasun batzuk? Ba, aita genduen apergetero. Eta abarkata hostalie nola zan, beha talerra zakan, eta talerrian juntatu ziren aite semiak lanien eta gu apargata hosten etxea. Gaur egun, Europan eta Espainian, batez ere, eskuinak hartu duen indarrak beldurrek ematen dizu. ¿Sí? Que eso, lo de que en Europa y en España está cogiendo la derecha, a ver si te da miedo. Esto dara. Zer iruditzen zaizu duela gutxi Franco erorien haranetik atera izana? Portikon bat dara. Hitz gutxitan nola definituko zenituzke diktoraren 40 urte horiek? Miedo y respeto.